Gaur Mendibil merkatalgunera hurbildu gara, zuzen ere hemen erdigunean, Irune txirrindularitza taldeak lokal berri bat ireki duelako. Bertan ikusi dezakegun bezala, zenbait material dute erakusteko eta jendea ere hurbiltzeko klubera eta txirrindularitzara noski. Beraz, horren inguruko xetasunak biltzeko, Andoitz Villafranca dugu gurekin, zuzendaritza taldeko kidea, baina baita guraso eta noski laguntzailea ere. Kaixo, Andoitz? Kaixo, ongi, hementxe. Aipatu dugu, lokal berri hau ireki duzuela, uste dute zuen artean duzuen gurasoren batek utzi egin duela, elekua, apiskat zuen materiala era hemen jartzeko. Hori da, badugu gurasoa, hemen lokala zeukana eta hutsik zeukan, eta aipatu zigun, begira, hutsik dagoen bitartean, baduzu, erabiltzen alduzute, zuen kluba pixka bat ikustarazteko eta bar. Eta zuen, beran hartu genuen ideia hori, airean, eta begira, bi aste dara magu hau pixkat montatzen. Gainera, leku estrategikoa bada, hemen Mendibil erdian, eta jendearen pasoa ere bada, jendea aratoratean ibiltzen da. Hori da, hemen atzean dago merkatalgune txiki hau, eta, errosketak egin eta gero, badanak hemendikan pasatzen dire, ez dago beste sarrera irterarik, beraz, toki, egia esateko, privilegiatu dakago. Ikusten dugu hemen bizikleta bat, edo podiuma, zenbait kopa, zuen klubeko zenbait material ekarri duzuela ona, argazkiak ere ikus ditzakegu. Pixkat hori baita helburua, hau ikustaraztea, txirrindularitza Irunen egiten dela eta egiteko aukera badela. Hori da, Bidasoaldean dagoen klub bakarra gara, eta, egia esan dizuet, lehen, hitz egiten, eta esan duguna, poliki-poliki gora egin dugula, baina, klubaren intentzioa da, azten jarraitzea. Orduan, hemen jarriko ditugu zenbait argazki, zenbait kartel, eta, gazte gehiago apuntatzen zaizkigun. Gainera uste dut, auzpoan gaude, baina irailean hasiko da ikasturtea, eta ikasturtarekin batera ere, eskola kirola, eta, zuen klubeko eskolak ere, hasiko ditu, bere entrenamenduak eta bere eginkizunak, eta pensatzen dut horri begira ere, momentu ona dela, hemen hau jartzeko eta aur berriak ere erakartzeko. Gure intentzioa da, guztu erdi alde bukaeran, ate irekiak egitea, eta aurrekin ateratzea, aterekiak planteatu klubetik, eta umeak hurbiltzen zaizkigun, guri ere horren ideia hemen jarriko dugu, eta poliki-poliki gero iraietik aurrera martxan hasiko gara talde guztiakin. Hemen, Euskal Herrian orokorrean txirrindularitzak badu, baditu jarraitzaile haunitz, hemen Bidasoaldean ere, erran dezakegu jendeak maite duela txirrindularitza, hala ere, ez da kirol nagusienetakoa, baina erran duzu, azken urteetan, gora egin duzuela, geroz eta eskolan ere aur gehiago dituzuela, edo eta lizentzia gehiago ere tramitatzen dituzuela. Horrela da, zer osasuna du klubak? Egia da, kirolaren pastela handiena futbolak eramaten duela, eta beste kirol txiki guztiak gure tokia bilatu behar dugula. Gure kasuan adibidez, azkeneko urteetan itzulia Irunen egon da, Turra Euskal Herrian egon da, Espainiako itzuliak ere hemen irtera bat izan zuen, eta horrek egia da, kluban gorakada bat eragin zuela. Kluban duela 2 urte, 12 bat aur genituen eskolan, eta juniorrekin eta 20 bat ziren, eta gaur egun 40 bat ditugu eskolan, eta beste 30 bat maila altuagoetan. Baina, eta hori, eta helburua azten jarraitzea. Gainera, ipatu duzu Turra hemendik pasatzea, edo Espainiako itzulia bera, Euskal Herriko itzulia, edota, Bidasoa itzulea ere hemen famatua dena, eta bere arrakasta duena ere hemendik pasatzen da. Horrek pixkanaka erakartzen ditu aurrak, eta gero, erreferenteak sortzea, hor dugu, Aimar Etxeberria profesionala, zuen etxetik ere pasatu zena. Etxetikan pasatu zen. Bidasoa itzulian aurten ere, zenbait txirrindulari afizionatu mailakoak direnak jada, baina, Aimarrak gurean egon zan kadetek arte, eta orain duela gutxi gainera profesional mailan bere lehenbiziko karrera bazi du. Eta guzti horrek azkenean, hori gure kirola ikustea egiten du, eta hori da modu bakarra, norbaitek zerbait ikusten duenean, horrek erakartzen du. Eta gu hola jarraituko dugu lanian, gure kirola azten jarraitzen duen, bai. Ederki. Gainera, aurren aintzinera eramateko aipatu dugu hasieran, guraso batek utzi zuela lokal hau ere, eta ze beharrezkoa den, zuen artean,
Esatzen dut familiatiki haundi bat zaretela eta bueno, horrek ere lagunduko duela. Ez zuzen ere, horrelako klubetan beharrezkoa delako. Horrelako klubak horrela funtzionatzen dute. Aztean sartzen duzu zure aurra, kirolak gustatzen zaiolako, eta poliki-poliki sartzen duzu muturra ere bai, eta ni bezala, uste dut zuzendaritza taldean gauden guztiak, edo iaia gehienak, klubean sartu zirela modu berdinean. Aurra hasi izan, eta aurraren eraginez, sartzen zara, eta hori, pixkat saltxeroa garenok, bukatzen dugu, guzti sartuk, hori da. Bueno, beharrezkoa da lan hori, eta doainik edo musutruk ematen den ez denbora hori batez ere, zuen seme-alabek disfrutatu ahal izateko. Azkenean ez dago beste modurikan, horrelako zerbait egiteko musutruk izan behar du, porque klubak azkenean duen aurrekontua oso txikia da, eta ezin dugu inorri ezer ordaindu. Orduan gurasoen laguntzarekin, baina klub txiki guztiek funtzionatzen duten gixan. Eta urte osoko lan ere bada, ez soilik probak antolatzerako momentuan edo lizentziak tramitatzerako momentuan, baizik eta jendea erakartzeko momentuan, hau bera montatzeko momentuan edota seme-alabak lasterketetara, eramateko momentuan. Gu zuzendaritza batzordean astelenero gelditzen gara, eta astelenero aipatzen dire badauden gai diferenteak. Hasten gara lasterketen pixka bat laburpena ere egiten, eta gero sortzen diren 1000 gauza klub baten barruan. Aipatu dituzu, eskola kirolean edo arrobi horretan 40 bat aur dituzuela momentu honetan, kadete junior mailan ere bertzein bertze, 30 bat dituzuela momentu honetan. Hauek ere gainera martxan daude, udan dituzte beraien lasterketa nagusiak, eta pentsatzen dut, asteburura izanen dutela zehozer hemendik ikasturte hasi bitarte, eskolakoek ere, ikasturte bukaeran edo amaitu zuten. Nola joan da, hola denboraldia batzuentzat, bertzeentzat ere? Denboraldia guretzat emaitza atletikan oso ona, egia da gu klub bezala, emaitzei ez diogola garrantzirik ematen batez ere eskola adin horietan, gure helburua batez ere da, pixkat bizikidetza lantzea, kirola sustatzea, gero txirrendak ematen dizkizun baloreak, disiplina, sakrifizioa, eta gero horiek maiatzera arte egiten dute, maiatzerean eskola kirolarekin bukatzen da. Eta aldiz helduenak, bizikletan ibiltzeko garairiko berena orain udara dela, eta beraien egutegia batez ere, ekaina, uztaia, abuztua hori izaten dela. Eta topera ditugu orain, gainera oso emaitza politxekin, aurten nahiko podium lortu dituzte taldeka, eta ja baditugu zenbait txirrindulari junior adina pasatzen dutenak, eta ja datorren urtean, kontratu oraindikan ez dago oraindikan firme, baina, zenbait talde erdi profesionalekin aurre kontratuak dituztenak, eta orduan alde horretatik oso pozik gaude. Ederki. Neskaren bat ere baduzue, tartean, edo ez da ohikoa, agian txirrindularitzan neskak edukitzea, baina, hori da daukagun borrokarik edo erronkarik handiena. Baditugu eskolan 5-6 neska, eta gero junior eta kadetetan gertatzen dena da, gutxienez talde bat sortzeko 3 behar dituzula. Eta aurten izan ditugu 2, iaz ere 2 genituen, orduan neska horieri eman zitzaien irtere izan zen Gipuzkoako beste taldeekin elkartzea eta talde bat sortzean neskena. Gure helburua izango litzateke, gure talde propioak 3 nesek, nesken talde hori edukitzea. Baina ez zaizkigu animatzen, orduan hemendik ere bidaltzen diego, venga, animo horiek neske horiei, gutxi gora hori, 8 bat izan, 6-8 bat ditugu klubian. Erran duzu, taldea osatzeko, ez bada taldea osatzen, agian entrenatu baizuekin egiten adutela, baina lasterketetan parte hartu ez, edo nola da? Zuk lasterketa batean, taldeko kotxe atera nahi baduzu, gutxienez 3 txirrindulari egon behar dire, orduan ez dago aukerarikan. Gero ere, lasterketak mutilenak eta neskenak ez diretoki berdinean, orduan eskatzen duen beste infraestruktura guzti hori. 2 pertsonentzako bakarrikan talde bat ateratzea oso zaila egiten da. Orduan horregatik elkartu dire eta gaur egun dituzte Oiartzungoek kotxe taldeak ditu Gipuzkoako neska taldetxo bat, eta guk ara bideratzen ditugu ez daukagulako beste aukerarikan. Hemendik bidatuko ditugu noski neskak ere, animatzera eta zuekin astera entrenatzen. Hori da, bai. Ederki, eta bukatzen hasteko, ez dakit, uda pasatzen ari da, momentu honetan, eta kluba unitzek, udako horrelako udalekuak edo antolatzen dituzte, beraien
pixkat, ez dakit, intentsiboak edo kurtso intentsiboak edo egiteko, eta gero urte edo ikasturteari, ez, begira, pixkat animatzeko. Zuek ere horrelakoak antolatu dituzte? Mira, ipatu izan dugu, bilera batean baino gehiagotan jo, imarko genuke, ekin marko genuke, baina oso pertsona gutxi gara. 12 eskurekin azkenean ezintzera toki guztietara llegatu. Eta ezin izan dugu lortu ez. Nik uste dut ja lan handia egiten dugula urtean zehar, eta jau da iristen denan gu ere bai behar dugu gure brek txiki hori, gero iraian berriz gauzak gozartzeko. Eta, batzuk ere segituko duzu ez, asteburutan eta batekin ez bidaiatzen edo. Bai, hori guztoz, egia da, hori klubak antolatzen ditugu, saiatzen garela antolatzen beraiekin ere, aurrekin egon gara, egon ginen Lizarraldean 3 egun egon ginen, gero Paris-Roubaix ere zenbait gurasoekin bilatu gara, Turran ere batzuk elkartu izan gara, baina hori pixkat libreago, bai. Baina horrek ere ez laguntzen du, zuen seme-alabak pixkat erakartzera eta hor mantentzera eta txikitzera ez, txirrindularitzan eta pixkat gusto gehiago ez. Zerbait ondo egiten ari gara, kluba goraka dijoa eta oso aur gutxik uzten dute eta urtero gero eta aur gehiago ditugu. Orduan alde horretatik uste dut nahiko konten gaudela gu eta azkenean pixkat arrakasta hori lortu dugula. Ederki, gainera ikusi zaituzte tarteka ez, Endarlatzako errepide horietan zuen eskolako eta zuen gazteekin batera zenbait heldu entrenatzen eta hor ere ez laguntzen hasten. Gure kirola daukana da ez dela tokitxi batean egiten, ez da futbol zelai batean egiten, ez da igerileku batean egiten, azkenen errepidera ateratzen zara eta horrek suposatzen duen ardurarekin. 40 aurrera ematen dituzunean, ezin zera 2-3 pertsonekin joan, orduan hor bai ala bai gurasoen laguntza behar dugu. Entrenamendu guztien aurretik dakagu WhatsApp talde bat eta hor jartzen dugu zeinek lagundu gaitzaken, hor etorri daiteke eta beti 10, 12 bolondrez izaten ditugun begirale ez gain. Ederki, bukatzeko, etzaigu bertzerik gelditzen, jendea animatzea, ez? Hemendik pasatzen baldin bada, ikusiko dituela argazkiak eta materiala, eta pixkat zertan datzan, ez? Zuen urte osoko lana, eta aukera bada, zuekin harremanetan jartzeko, ez? Oraindik kartel batzuk jartzea falta zaigu, gure telefonoa eta gure kontaktekin, baina hemen daukate hau pixkat ikusgai, eta dena dagoenean, espero dugu dei asko jasotzea. Ederki, guk ere espero dugu, eta noski, animo guztiak lanean segitzeko, hau beharrezkoa delako eta horrelako kirol eskaintzak ere areagotu behar direlako, beraz guk ere espero dugu, jende animatzea? Eskerrik asko eta eskerrik asko ere gure ahotsa ere zuenean zabaltzen laguntzegatikan. Ederki, mila esker, Andreik, zurekin izateagatik.